Oretxazue gure jainkoa, ari begirune diozuen zerbitzari guztiok, txikita handi, etorri bai dira haren Mesiasen salbamena, garra eta erregetza. Aleluia. Aitaren, Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Angoiko gure aitaren eta Jesu Kristo gure jaunaren grazia eta pakea zuekin. Eukaristi ospakizunen hasieran, eskadizaiogun jaunari bihotz berritzearen grazia. Jesus jauna, galdurik zegoena bilatzera etorri zarena, erruki jauna. Jesus jauna, guztien erospenerako, zure bizia eman duzuna Kristo erruki. Jesus jauna, zure semeala sakabanatuak biltzen dituzuna erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiza altxua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala, betiko bizira, egin dezagun otoitz. Hoi jainko, zeure erreinuko ateak irikitzen dizkiezu, ures eta Espiritu Santuaz berriz jaio direnei. Indartu hauen baitan, zeuk emandako grazia, pekatu guztietatik garbiturik, zuk hitzemandako doaiak lor ditzaten. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Apostoluen eginetatik. Egun haietan, honela hitz egin zien Estebanek herriari, zaharrei eta idazlariei. Lepago horrak bihotzez eta belarriz gentil zeratenok. Gogor egiten diozue beti zuek Espiritu Santuari, zuen gurasoek bezala zuek ere. Izan alda profetaik zuen arbasoek eraso ez zituenik, haiek zintzoaren etorrera hotz egiten zutenak, hil zituzten. Zuek orain zintzoa bera salduzu zue eta hil. Aingeron eskuz hartu zenuten legea, eta ez duzue bete. Haren hitzak entzun da, beren bihotzak amorruz lehertzen zitzaizkien, eta hortz karraskaz zeunden haren kontra. Estebanek berriz, Espiritu Santuaz beterik, zerura begiratu eta jangoikoaren aintza ikusi zuen, eta Jesus zutik jangoikoaren eskuinean. Eta honela esan zuen, horra, zerua zabalik ikusten dut, eta gizonaren semea zutik hankoaren eskuinean. Orduan haiek, garrasika, bere belarriak itxi zituzten, eta denak batean gainera etorri zitzaizkion. Herritik kanpora bota eta harrika ematen zioten. Testiguek Saulo zeritzen gazte baten oinetan utzi zituzten beren zoin gainekoak. Estebanek harrika ari zitzaizkion bitartean, otoitza hau esaten zuen. Jesus jauna, harrezazun nere arnaza. Gero, belaunikaturik, hotz handiez esan zuen. Jauna, ez ezarri hoien gain pekatu hau. Gauri esan da, azken arnaza eman zuen. Saulok berriz, ontzat ematen zuen Estebanen hiltzea. Jaunak izana, zure eskuetan uzten dut jauna nere arnaza. Zure eskuetan uzten dut jauna nere arnaza. Izan zaitizkit arkaitz ni gordetzeko, gaztelu sendo ni salbatzeko. Zu bai zaitut arkaitz eta gaztelu zure izenagatik eraman azazu eta gidatu. Zure eskuetan uzten dut jauna nere arnaza.
Zure eskuetan uzten dut nire arnasa, askatuko nauzu jauna jainko leiala. Ni berriz sendo nago jaunagan, postu eta laitu naiz zure maitasunaz. Zure eskuetan uzten dut jauna nire arnasa. Aurpegi argia erakutsi morroi hori. Salba nazazu zure errukiz. Zure aurpegiaren itzalpean babesten gaituzu, gizonaren asmo maltsurretik. Eskuetan uzten dut jauna nire arnasa. Aleluia, aleluia. Ni naiz biziaren ogia, dio jaunak. Nigana datorrena ez da gozetuko. Aleluia. Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, jende taldeak honela esan zion Jesusi. Zer ezaugarri egiten duzuzuk, ura ikusita guk zugan siniz dezagun? Zer egiten duzu? Gure gurasoek basamortuan mana jan zuten, zeruko ogia eman zien jateko idatzirik dagoen bezala. Jesusek erantzun zien, Egi-egiaz diozuet, ez zizuten Moisesek eman zeruko ogia, nire aitak ematen dizue zeruko egiazko ogia. Gangoikoaren ogia bai da, zerutik jeizten dena, eta munduari bizia ematen diona. Orduan haiek, jauna, emaiguzu beti ogi hortatik. Jesusek erantzun, ni naiz biziaren ogia. Nigana datorrena ez da gozetuko, eta nigan sinisten duena ez da behin ere egarrituko. Jaunak esana, Lehenengo irakurgaian Paskoaldian irakurtzen diren irakurgairekin garrantzitsuenetako bat entzun dugu. Estebanen martiritza, Esteban Elizak izan zuen lehenengo martiria. Lehenengo kristauak, gehiengoak judutarrak ziren, gehienak Israeldarrak ziren, eta naturalki Jesus onartu zuten Mesias eta salbatzaile bezala, baina hasieratik baita, judutarretaz gain, bazeuden greziar mundutik zetozen kristauak apostoluetan zeren, baita Lukas adibidez evangelaria, eta hauetako bat Esteban zen baita. Israeldarra, baino jatorriz Greziakoa. Eta Gamaliel rabinoaren ikaslea zen Esteban gaztea, beste gazte askorekin, Gamaliel maixu honekin, itunzarra ikasten zuten legea, profetak eta salmoak. Gamaliel gogora dezagun, Gamaliel oso pertsona importantea zen, Sanedrineko kidea zen, Sanedrina judutaren buruzagiak, Gamaliel izan zen, kristauak azten hasi zienean, Jesusen heriotzaren ondoren, Pablo eta Juan eta Pedro barkatu, ekarri zituztenen epaitzeko, Gamalielek ze esan zon, beste ze esan zien, ez preokupatu, utzipaken hauei, utzipaken. Jesus txoro bat baldin bada, benetan Mesiasa ez baldin bada, kristau hauek seitun desagertu egingo die. Baina benetan kristautasuna jangoikoagandik badator, orduan obedeu jangoikoren aurka ez jutea. Obepaken ustea kristau hauei. Hoi izan zon Gamaliel rabinoak, maixuak. Eta, Estebanek Gamalielekin itunzarra ikastean, aztertzean, ikusi zuen legea, profetak eta salmoak
bete egiten ziela Nazareteko Jesusengan. Jesusek beren betera eramaten zuela itun zaharra. Gamalielek bazuen baita beste ikasle bat, Estebanetaz gain. Eta beste ikasle hau Saulo zan, farisearra, oso azkarra, oso prestatua. Saulo hau gero San Pablo bihurtuko zan. Hau esateagatik, Estebanik hau esateagatik, Kristorengan itun zaharra eta jangoikoaren promesak betetzen diela esateagatik eta aitortzeagatik harrika hilko dute Esteban. Eta Pablo honekin ados zeon. Gogora dezagun, apostoloen eginak nork idatzi zituen San Lukasek. Eta San Lukasek, San Lukas Pabloren ikasle izan zen, bere evangelioa, Pauloren evangelioa da, esan liteke. Orduan, hitz hauetan ikusten dugu, San Pablok onartzen duela, bere errua, Esteban harrikatua izatean. Fijatu gaitezen, nola izan zen Estebanen heriotza, bi esaldi esango ditu, hil baino lehen. Eta hauexek dira. Lehenengoa, jauna, hartzazu nere arnasa. Jesus jauna, hartzazu nere arnasa. Jesus bezala hilkoa da. Jesusek gurutzean, esandako hitzetako bat, esalitako bat hau izan zen. Aita, zure eskuetan uzten dut nire espiritua. Eta beste esaldia zein izan zen, jauna, ez kontutan hartu hauei beraien pekatua. Esteban lehenengo martiria Jesus bezala hilko da. Bere bizia hangoikoaren eskuetan utziko du, eta bere etxaien alde otoitz egingo du. Elizaren tradizioak Estebanen otoitz hontan etxaien alde otoitz egiten du, ikusi izan du San Pabloren bihotz berritzearen arrazoietako bat. San Pablo kristauak beren atzetik ibiltzetik, eta Esteban harrikatzetik, apostolo izatea pasatu zen. Elizaren tradizioak betidanik ikusi izan du Estebanen otoitz hontan, Pabloren bihotz berritzearen grazia. Eskadi zaiogun jangoikoari Estebanek bezala, egon gaitezela Kristo jaunarekin bat eginik. Nola da posible olako momentu bat, heriotza, olako momentu gogor bat, horrela bizitzea, konfiantzaz jangoikoarekin eta etxaiak barkatuz. Nola da posible? Bakarrik posible da, zure bizitza jainkoaren hitzaz elikatzen baduzu, eta Jesus jaunarekin bat egiten baduzu egunero. Eskadi zaiogun jangoikoari hauxe bera guretzako. Entzun dezagula guk ere barnera dezagula jaunaren hitza, gure izatearen parte egin dezagula, eta bat egin dezagula egunero Jesus jaunarekin, nela izan bedi. Senide maiteok, bazko pozetan gaudelarik, egin diezaiogun otoitz sutsuki hangoiko aitari. Eliz arduradunen alde, ida desatela arduraz hartzainonak beren eskuz utzitako hartaldea. Eska dezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Izadi osoaren alde, gaixo guztien alde, baita mediku eta erizainenen alde. Adineko pertsonen egoitzetan dauden guztien alde eskatuko dugu.
Kristo berpiztuak indartu eta argitu ditzan. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Familien alde. Garai honek familia loturak sendotu eta zauriak sendatzeko balio dezan. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Gure alde. Bizi dugun egoera Jesusen Paskoaren pozaz bete dadin. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Jainko jauna, zuk badakizu, hemen gaudenon bizitza, behar askoren menpean dagoela. Entzun gure eskariak, eta onartu gure fede apala, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bedeinkatu azu jauna zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hau egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatu azu jauna zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau, mahatxondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hau egingo zaigu betiko zorionaren edari. Senideok, egin dezagun otoitz, jainko aita guztidunari, opari hau gogoko izan dakion. Onartu jauna zure elizak pozkarioz ekarritako eskaintzak, eta horrelako poza eman diozunez gero, emaiozu fruitutzat betiko zoriona, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin. Gora bihotzak. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokita baita zuzen bidezko eta salbagarri, zu jaun hori beti gorestea, baina poza handiagoz eta bereziki, Kristo gure Paskoa, ila eta eskeinia izan den aldi hontan. Gura bere burua guretzat eskaintzen ari da beti, eta gure alde otoitz egiten zure ondoan. Gura da, opari bildotxa, gehiago hilko ez dena, baizik eta betiko bizi dena. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean, zeruko indarte ingero guztiek ere, horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure diztirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta diren guztiek ematen dizute behar den gorespena. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, eta Espiritu Santuaren indarrez, zuk bizi erazten dituzu guztiak eta santutzen, eta zu ari zera beti eta beti zure herria biltzen, eguzki alde batetik besteraino, opari garbia eskein dakizun. Apalki beraz jauna eskatzen dizugu, egin ditzazula santu zure espirituaren indarrez, oparitarako ekarri ditugun ogi ardu hauek, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen, misterio hauek berak agindurik egiten ditugunez gero. Berak saldu zuten gau hartan, ogi hartu, eta zuri eskerrak emanez bedeinkatu zuen, zatitu, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik,
Hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, zun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, Jauna, guk zure semearen ekaldi salbagarria eta hilen artetik piztea, eta zeruratzen miragarria gogoratuz, haren azken etorrera itxaroten dugula, zuri eskerrak emateko eskaintzen dizugu, sakrifizio bizita santu hau. Begira, Jauna, zeure Elizaren eskaintza honi. Ikusi eskaintza hontan, zurekin paketu gaituen Jesu Kristoren oparia. Egizu, Jauna, zure semearen gorputza eta odola hartzen ditugunok. Espiritu Santuaz beterik, Jesu Kristogan gorputz bat eta espiritu bat izan gaitezela. Berak egin gaitzala, zuretzat betiko opari, zure aukeratuekin zerua iritsi dezagun. Lehenengo, Maria guztiz doatzua, Angoikoren ama Beti Birjinarekin, haren senar Jose santuarekin, zure apostolu eta martiri santuekin, eta santu guztiekin badakigu hauen bitartez zure laguntza izango dugula nonai eta beti. Gu zurekin batean, paketzen gaituen opari hau, izan bedi, Jauna, mundu guztiarentzat pake eta salbamen. Mundu honetako ibilaldian, bete ezazu sinismenez eta maitasunez zeure Eliza. Zeure zerbitzari Frantzisko gure aita santua, Osinazio gure gotzaia, gainerazko gotzain eta eliz gizon guztiak eta zeurea duzun herri osoa. Entzun bihotzonez, zeure aurrera deitu duzun familia honen otoitzak. Aita guztizona, ekarri zeuregana mundu zabalean banaturik dabiltzan zeure seme alabak. Eta hildako gure zenideak, gaur bereziki, Pilar, Josu eta Iozu. Joan diren guztiak ere bai, harritzazu bihotzonez zeure zeruan. Guk ere sinisten dugu zure aintzaren zorion betea izango dugula betiko haiekin batean. Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez, beroren eskuz ematen dizkiozu ondasun guztiak munduari. Honen bitartez, honekin da honengan, zuri jainko aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintzak guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Jainkoak Espiritu Santuaren bidez, bere seme alaba egin gaitu, horregatik konfiantzaz, esan dezagun, Kristok irakatsitako otoitza. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu Jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela.
Jesu Kristo gure jauna, pekatua eta heriotza garaitu dituzuna. Piztu zinenean, apostoluen artean agertu eta pakeagurra egin zenien. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea. Man batasuna errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Jaungoikoaren bildotxa, zu kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotxa, zu kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotxa, zu kentzen dezu munduko pekatua, mai guzu pakea. Ona hemen Jaungoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak, jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor zu nire etxean sartzeko, baina esazu hitz bat eta sendatuko naiz. Kristoren Kristorekin hil bagara, sinisten dugu, bizi ere, harekin biziko garela. Aleluia. Komunio espirituala. Sinesten dut Jesus jauna, egiaz presente zaudela, zeruan bezala, aldareko sakramentu santuan. Gauza guztien gainetik maite zaitut, eta zu hartzeko gogotsu nago, baina une hontan sakramentueran hartu ezin bazaitut ere, zatoz nere bihotzera. Eta egiaz hartu bazintut bezala, besarkatzen zaitut, eta oso-osorik bat egiten dut zurekin. Jauna, ez nadila sekula zugandik urrundu. Amen. Egin dezagun otoitz. Begira bihotzonez jauna, zeure herriari, eta betiereko biziaren sakramentuetan eraberritu duzunez, egizu, iristadila aintzaz beteko den haragiaren iztuera ilezkorrera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin. Edinka zaitzatela Jaungoiko alguztidunak,
aitak eta semeak eta espiritu santuak. zoazte jaunaren pak. Eskerrak jaungoikoari.